Barrena Integra programa Eusko Jaurlaritzak finantzatzen duen programa bat da, eta Armeria Eskolako elkartetik kudeatzen dugu. Berez dago zuzenduta edo helburue da gizarte bazterkeria egoeran dauden pertsonak laneratu eta gizarteratu pixkat, ez? 2 fasetan dago banatuta programa hau. Lehenengo fasen lantzen dute matematikak eta gaztelera, hemen, EPAN, eta aurten pixkat esperientzia piloto bezala jarri dugu martxan euskerazko ulersaio hauek. Ni Aitor naiz, zu Hamza, zu Abdullah eta zu Usama. Berrikuntza bat sartu ez, eta horregatik pixkat euskerako ulermen saio hauek sartu ditugu, eta nik uste dut emaitzak baita oso onak izango direla. Bai, azkenen oso metodologia dinamikoa da, eta ikusi dugu jendea oso gustora egon dela. Hau pixkat Eibarko udaletxeen bitartez jarri dugu martxan, eta nik uste errepikatuko dugula datorren ediziora begira. Nik berria kontatzen ditut, historioa kontatzen ditut, askotan arbelian idazten ditut, eta gero banaka galdetzen diet, ea ulertu duten edo ez. Helburua da ulertzia, ez hitzeitia. Lehenengo 60 ordu hauetan helburua da ulertzia. Orduan, klaseak oso dinamikoa dira, ze etengabe ari naiz ni beraiei galdezka, eta ez daukate aspertzeko astirik. Ze, klaro, harreta mantendu behar dute. Orduan, klasea nahiko dinamikoa dira, eta beraiek gustua daude. Eta non dago koro? Barruan, bai, baina zer dago? Etxe barruan? No, autobus. Autobus barruan, ez da? Oide. Eta nor dago autobus barruan? Koro, oso ondo. Ea, Abdullah, nor dago autobus barruan? Koro. Oide. Eta non dago koro? Autobus barruan. Oso ondo. Usama, non dago koro? Autobus barruan. Oso ondo. Eta nor dago autobus barruan? Koro. Oide. Jabetzen dira, hizkuntza nola funtzionatzen duen eta hori. Oain azkeneko boladan bideoak ikusten ere hasi gea. Nahiko aktiboa da, dinamikoa. Beraie parte hartzen dute etengabe eta alde hortatikan ez dira aspertzen. Lehenengo ulermenarekin hasi eta gero ja berauek ekoizten edo produzitzen hasiko dira. Baina gu lehenengo fase hortan gaude, ulermen entzun genitun hainbat grabazio eta gero beraiek erantzun behar izan zituzten galderak. Ikusteko beraien ulermen maila ikasturtearen hasieran zenbatekoa zen. Eta orain egingo ditugu berriro amaieran ikusteko zenbaterainoko aldea egon den ulermenari dagokionez, eta gero Pellok eta bere lantaldeak erabakiko dute zenbaterainoko eraginkorra da metodologia.